Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde eguzkitsuon, temperatura maksimoak jeitsi egin dira apur bat, baina 20 graduen langa pasata, ni oporretan bezala nago. Ez ospatu hainbeste, larun batean fronte bat gaineratuko zaigu. Euri pixka bat utziko du eta temperatura asko jetxiko da. Aizu, Iana, baina hoi ez dago gaizki, Esaera zarrei erreparatu ezkero, honako autopatuko dugu. Martxoan haizea eta apirilan busti, urtea ez da izango inolaz zapuzti. Apirilean gaua da labur, ilargitxoan berandu. Apirilean gaua da labur. Bai, gainera euria behar dugu, Kopernikuseko klima aldaketaren zerbitzuak gaur argitaratu duen Europako klimaren egoerari buruzko urteroko txostenaren arabera mundu osoan azken 8 urteak beroenak izan dira erregistroak daudenetik. Gainera, azkeneko uda, Europaren historiako udararik beroena izan da erregistroak daudenetik behintzat. Eta muturreko hainbat fenomeno larriagotu egin ziren, lehorteak eta suteak adibidez. Horrez gain, Groenlandiako eta Antartikako izotzaren galera boskoiztu eginda 1982tik, eta orain itsas mailaren igoeraren laurdenara egiten du. There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O.T. The winds blew harder, bowed it down below, my bully boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been 2 weeks from shore when down. Ez dakit zer gertatzen den, baina urtero apirilaren 20an itsasoarekin lotura duten albiste txarra jasotzen ditugu. Gaur, hobe ez bazarete kostara gerturatzen. Bai, adibidez 2010ko apirilaren 20an Mexikoko golkoan petrolio plataforma bat lehertu zen Luisianako kostaldetik 75 kilometrora kokatutako Deepwater Horizon izeneko plataformak eztanda egin zuen eta 11 langile hil ziren. Marea beltza azkar hedatu zen. Zabaldutako erregaiaren volumena guztira ia 5 milioi kupelarena izan zen. Mota honetako inozko hondamendi ekologikorik handiena izan da. Eta abuztuan 4.600 hildako animalia baino gehiago jaso zituzten. Horietatik 4.000 inguru hegaztiak ziren, 525 dordokak eta 332 izurdeak. When this train rolls down the track, I'm not coming back. Got a one-way ticket, I'm going home. Eta 2 urte lehenago gaurko egunez bestez behar bat, itsaslapurrek Playa de Bakio euskal atunontzia bereganatu zuten Somalian. Baiketaren unean, itsasontzian 26 lagunek osatutako tripulazioa zegoen. Euskal atunontziaren baiketa azkarra izan zen. Apirilaren 20ko arratsaldeko azken orduan, 34 pertsona zeramatzan txalupa txiki bat hurbildu zen ontzira. Granada jaurtigailuekin erasotu egin zioten eta komando osoak heldu zion barkuari. Komando horrek tripulazioa murriztu zuen eta Playa de Bakioren kontrola bereganatu zuen. Mugikorrak kendu zizkieten eta zenbait orduz galdu zen nabearekiko harremana. Baiketaren lehen albisteak apirilaren 22an iritsi ziren. Baitzaileek Amadeo Alvarez itsasontziko patroiari bere familiari dei bat egiteko aukera eman ziotenean. Alvarezen alabak prentsari helarazi zion elkarrizketa horretan baiketa nolakoa izan zen kontatu zen. Familiak lasaitzen saiatu ziren eta zauriturik etzegoela ziurtatu zen. Eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza, hau alokaturek, egin zaitu hau txaul, eguztiari.
astebete egon ziren bahituta eta negoziaketa gogor baten ostean apirilaren 26an piratak barkutik irten ziren. Seychellesera bidaiatu zuen orduan Playa de Bakiok, hori baitzen Euskal Atunontziaren egoitza. Egun gogorrak izan ziren, barkua motel mugitzen baitzen, piratek teknologia guztia eraman zutelako eta barrutik barkua txikitu zutelako. Azkenean, apirilaren 30ean iritsi zen tripulazioa etxera. Batzuk Galiziara, beste batzuk Loiura eta gainontzekoak Luxorrera. Ez da gazia, ez da itxasten, kalatxoririk ez da, kalak bakarrik zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan, kulunkan dantzan. Hondamendi ekologikoa eta baiketa bat. Esan dizuegu apirilaren 20an itsasotik datozen albisteak ez direla onak izaten, eta tamalez aspalditik datorren kontua da hori. Zehazki 1878 urtetik. 1878ko apirilaren 20an, enbata bortitz batek Bizkaiko golkoa jo zuen. Dirudienez, ordu bat eta laurden gutxitan, haizea bat batean aldatu zen eta arrantzaelak ezusten harrapatu zituen. Ekaitzak kostalde osoa erasotu zuen, Donostiatik Santanderrera bitartean. Guztira 322 arrantzale itota hil ziren Kantauri itsasoan, 132 kantabriar eta 180 euskaldun. Itxas bazterrean eman zen idanitza, apar gainean bitxa uin gailurrean, odeitzan aingura itxasoan euria, maite berbazuria, promese derrura. Kantuan eguzkia gerotzen gaituelako, baina tira, uste dut goiuri hobedala gaur kostaldera ez hurbiltza beraz. Bai. Horregatik esan diogu Maria Romero Laspiurri etortzeko gurera eta Tolosan Donostian baino beto egongo dela. Bueno, Mariak bidaiek artean izan dezaketen inspirazioari buruz hitz egingo digu gaurkoan. Eta, antza denez, asteburuan euri zaparrada jasan beharko dugunez antzokietara joateko planak prestatu dizkizuegu. Jakina, eta kafe hutsa hartuko dugu Xanti Agirrezabala Zeberiorekin. Agian beretzat ere bidaiaren bat ea inspirazio iturri den galdetu beharko diogu, edo ez? Bai, galdetuko diogu. Aizue, Apirilak 20 ditu gaur eta osteguna da, naiz irratian zarete, bigarren kafean eta itsasotik gertu bazarete, obezarete, leku seguru batean gaur Apirilak 20 baita eta kontuz. Iker Gurrutxaga, kontuz. Badakiten zuten da bilen eta. Eta hori joan egongo dela. Zuekin, Jaun Andreok, Oiana Maritorena Genbe, edo beste modu atera esan da. Oiana zemuz, ondo, erantzuten duen emakume arratsaldeon, Oiana zemuz! Atxalemoren? Gaur goizetik fin lanean aritu, Gaur. egunero bezala, baina bere blusa ondo lotzeko laguntza behar izan duen emakumea Goiuri Zeizarandi arratsaldeon. Osea, bai, egia da. Ni goizetik lanean eta minutu terdiz inoren laguntza behar izan dudalako, horixe behartzuen nire aurkezpenak, ezta? Munduko langilerik onena, hilabeteko langile onenaren hautagaitzan lidergoa helduta dabilen emakumea Goiuri Zeizarandi arratsaldeon! Arratsaldeon! Maria Romero Laspiur, zemos zaude, a ber mikroan ondagoan. Kaixo.
Laiztera agurtuko dugu Maria, lasaieta izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 500 eta 70 du. Apirilak 20 arratsaldeak 4 eta 15 minutu. Eta hementxe prest zuekin urrengo bi orduak igarotzeko, ze, Goiuri? Ordu batak zirela Iñigo esnatu denean. Ez egia. Ez, hemen zenbakiekin jolasean hasten balin bagara. Baina, hori kontatzea oso golpe bajoa izan da, Barkatu. Baina, gainera, egi guztia esan behar balin badugu. Bai, 12 ziren. 12 ziren. Ze lokazteko gogoa duen Goiuri ez izarrandiak. Lokatzarena. Lokatzez gainezka etxea, ibaiak ez da egin du. Ta gurea zen ardura, ibaiak gainezka egin du. Saiatu garbitzen, tematu markarik ez uzten. Indartu lehiotateak, lokatzari lekurik ez uzten. Ba, lokatzari ez diogu lekurik utziko, baina lekua badugu, denbora, tartea, espazio temporala, urrengo bi orduetan zuekin gauza asko elkarbanatzeko, eta elkarbanatzen hasi behar duen lehenengo gauza, maite dutak dira, baina ez da Oiana hasiko gaur. Ba nahi nuen, ara? Oiana, zein da zure maite duta? Bai, ba aurrekoan aipatu nun zerbait bidaien ingurukoa, baina maite dut kanpoan zaudenean eta norbaiti esaten diozunean Euskal Herrikoa naiz, ez? Edo, inglesez Basque Country edo badakitenean. Eta justu aurrekoan Sizilian egon ginenean momentu baten, ondoan genituen alemaniar batzuk, bibikote, eta momentu batean esan genuen, Euskalduna gara, eta zeki zer, eta jarri zuen batek, batean Benito Lertxundiren Baldorba, Baldorba. Ta izan zen, bai ama, gaina ez, lotura egin zuen berehala, eta Benito nere etxean asko entzun den artista izan da, eta izan zen magikoa. Eta orduan maite du, bai, jendeak badakienean. Eta esatutzunan, ze ondo. Ze askotan bukatzen duzu esaten, jende asko bukatzen duzu esaten Spanish, Bai. ez? Eta gustatu zitzaidan momentu hori asko. Beste bina egirian geratu da, Oianak ezkaituen entzuten? Entzuten bigarren kafea. Nire astearteko maite dute izan zen, edo atzokoa, ez da. Baina ni, ez dauka denborarik. Koitxaua. Gero elkarrizketa prestatu bardet, eta Oiana. elkarrizketa prestatzen ezin de beste bat entzun. Eta bizitzeko denbora hartzen duzu? Bai, noski. Bai. Bueno. Asko. Bintzat. Aitzake bat, etzaituz entzuten bizitzen ari naizelako? Hori da. Hori, justifikatua. Karo, bai. Etzaituz entzuten zagizargatik, segun zesaten duzun, hori arazo gehiago, Bale, orduan beti esango dut hori, bizitzen ari naizelako. Olatuaren aparrean. Oixe. Kresala dariola nere arimari. Boa, zederra. Barnea marka. Maria Romero Laspiur. Ui ba, mikro erik erko izut. Vale, ontsen bai. Kaixo. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta, Oianarekin bat, holan bidei altzen eta hori dana. Claro, danak asteran dutan kanpoan egon garenez, Goiuri ezik. Vale, eskerrik asko. Justo kasualidade, niri buruz jatarzen adia, kasualidadiak. Eta gegoazen, Marrokozen egon nahi hori, asterantuetan, eta beti baratzen jaku ez, oporretan zauzenean, ez duzue askotan pentsatzen en plan, baina ez dugu ondiokan inor ezaguna topatu. Ez? Osa, arraru haitzen jaku, gainera Marokon Euskaldun eta Espainiol pila bat zeuden, ez? Eta ze arraro, oraindik inor ezaguna topatu barik. Eta de repente Jaimek esaten dezta, nire Tolosako lagun bat, Xabi Tolosa, ez dakizer. Beraiekin topatu geina, ez dakizer. Eta esan egun, guazen zerbait hartzera. Te bat, claro, gainera Ramadan garaian tokatu jaku bideia. Aurrek urtean bai Palestinan Ramadan garaia, aurten ere. Eta
Eta bueno, beraiekin te bat hartzera junginan gabeko 8 edo horrela. Eta berbai itxen, ez dakize, patatin, patata, eta ez da, jo, bai, nik irratian itxen dolan, eta nik bai, nun, naiz irratian. Nik bai. Eta, bai, ostegunetan, esan ezan nik, eta segunetan, claro, oindala gutxi hasi dalako, nekien. Eta, ostegunetan, zelan ostegunetan, ni bai ostegunetan. Eta Kriston grazia inzestan, puntu horrek, esa kasualidadia ja ez da topatzea norbait ezaguna, baizik eta zure lankide bat, ez gekiguna bakoitzak gure lankidea ginela. Horrek bai esan nahi duen ez dago Juri. Maiak ez duela entzuten bigarren kafea. Gehiago entzun behar dugu. Olatuaren aparrean bizidela, hau ere, olatuaren aparrean bizidela. Baina niri berdin apartatu eta gehienetan, dendan egoten nahi, orduan dendan gratia entzuten ezin nahi egon, baina... Badu beste irakurketa bat honek. Afari plana egin behar dugula. Hori xezan nire lehenengo plana. Afari Lehenengo- plana ez piragua bazkari plana. Barkatu. Holandanak topatzeko. Ez? Baina aurrekoan itzen genulako, piragua bazkari planaz. Bueno, baina nik nahi dut afaria baita. Bueno, orduan bakizu zin bardezun, bazkarian gaudela, alde ez egin, da listo, eta gehiatu afaldur arte. Zein da zure maite dut, ago Juri? Aliterazioa. Aliterazioa. Bai. Hau da, oie, literaturaren baliabideetako bat da, aliterazioa. Ez, hotxen errepikapenean oinarritzen dena. Eta maite dut aliterazioa. Eta maite dut aliterazioa oso ondo erabiltzen duen artista oro. Adibidez, gurean Odei maixua da, aliterazioa erabiltzen oso ona. Eta bere abestiak entzuten dituanean, geratzen naiz hotxeekin flipatuta, ez? Bai, nola egiten duen, izugarri iruditzen zait. Orduan, ere gaurko maite duta, aliterazioa. Gorkak idatzi du, kaixo, gaur zertza daiten melankolikok, ez, Gorka, juistu konektatu zara, erramun kantuan zegoela gure sarreran, eta, bueno, horrek giro hori sortuko zizun, baina, ez, hemen zorion txupozik eta gintonikakin gaude, ez gaude gintonikarekin, ez daukagulako gintonik, baina, beste hori. Gorkak dio, nire gaurko maite duta da, badazoztela herriko festak, eta galdetzen digu, zein duzue gustoko? Nik Hernaniko San Juanak, Zumarragako eitz auzoko festak, eta horten nahi deskubritu Lasartekoak eta Andoaingo Santakutzak. Osea, Gorka ezin dezu esan, zure gustokoena dela hau, eta azkenean lau festa deskribatu. Bueno, bide batez, naiz irratiko zuzendaritzen entzuten ari balin bada, akaso behar dugu, ez? Irratsaio bat, festarik festa, Gorka Santestebanek idatzen duena, ze festa guztietan dago, ez du asko egin behar, mikro bat gehitu bere kitari eta listo. Ez Gorka, zu glasai, irratsaio horik ez du egingo festarik festa, baina zu ibili festarik festa, ze zu goza garra da, festa beharrezkoa da. Bai, eta zein dira zure gustokoenak? Oso naiz horretarako herri zentrista. Orduan bat, Tolosako Inauteri eta San Juanetatik ateratzea kosta egiten zait. Begira, nahi, gustatzen zaizkit herri txikietako festak, eta batzuetan gertatzen zait, iruditzen zaitela Tolosako festak geratzen direla hola, erdi parean bezala. Hau da, Tolosa handiegia da, herri txikiko festa kutsua edukitzeko, baina txikiegia da, baztakitez, San Ferminetako giro hori egoteko, eta batzutan gertatzen zait horrela, erdiparean geratzen dela, beraz, nire festa gustokoenak herri txikitako festak. Hori bai, iruditzen zaitia sartu naizela udaran herrietako ibilbidea egiteko, Lehen mugitzen ginen, orain alebikoak, alegira. Oain leitzakoak, leitzara. Oain Hernanikoak, Hernania. Oain belauntzakoak, belauntza. Ja, sartu naiz, hori egiteko. Ados. Baina beraztiko gauza ez eskitu. Askotan lan egitea, eta okurtzen zei berdun, baina. Salontzok. Ja, ni aspaldi nahi erela jun beste herri bateko jaizetara. Ontzen berbaitzen, sartuta nabil. Mikrofona biderazazu hola pixka. Sartuta nabil, uste dut. Bai, aspaldi, Aspaldi. Bueno, pandemia baino leno, eta igual lasgar leno. Oso senyora. Bai, sartuta nabil.
Bueno, baina, senyora, behin esan genuen, irratsaio honetan, senyora kontzeptu aldarrikatu behar genuela, ze batzuetan gizonek erabiltzen dute emakumeok iraindu nahian edo, eta guk nahi genuela, senyora hitz aldarrikatu, eta senyora izatea dela gauza zoragarri bat. Bai. Baina, hombre, ezin ez senyora izan eta derrapatzen ibili herritxikitako festen zirkuitua egiten. Ez dute modu negatiboan esan, baina bai, pixka senyora. Piskat bazkalosteko gintonikekin arratsaldea igarotzean nahiago duena, gaueko kalimotxoekin baino. Ino, da, 5 minutu, azkeneko 5 minututan, bi aldiz aipatu duzu gintonika. Zer esan nahi diguzu? Gogo badaka. Ez naiz bereziki gintonizalea. Ez? Ez. Ez dakit. Baina bai, pixkat, senyora kontzeptuarekin ikusten dutola kopazo batean gintonika kolon dabiela. Eta gero lagunekin dantzan. Bai, arratsaldeko ilunabarrako eguzkipean dantza. Bueno. Oxelua nahi egin. Ni nintzen gehiago imaginatzen, ez dakite, gartxote, unzainen gaurekin horre groseko, itxasondoko, nola da? Saguesen. Sagueseko, Oida moderno egia inigo. Moderno egia. Eta ez da askotan pasatzen, Kontzertuak egotea, batez ere. Jendea bai, kontzertuak ez. Eta jendea dantza egiten hor, ez da. Donosti jendea nahiko zozoa. Pentsa, lekuna da saguesola swing talde bat zuzenean jarri eta jendea swing dantzatzen hasteko? Bai. Txoko polita da? Bueno, swing taldea, badago Donostin eta egiten dituzte olako klandestinoak edo, kontzertu txikitxoak, baina, bai, Saguesen ez dut ikusi inoiz, gehien bat kursal parean eta horrela, baina Saguesen da pizkat mas alternatibo, eta jende gutxik egiten dudantza bertan. Igual kontzertuetan eta, bai, baina bestela... Badakizuen noiz egingo dugun dantza Donostin? Noiz. Jazaldian, Village Peopleekin, jarriko gaituztelako denak, YMCA, YMCA. Oso koreografia errisa da, eta nola, 60-70 hamarkadokoa dan, nik uste belaunaldi askok dakitela dantza, eta orduan, jarriko gaituzte denak dantzan. Agian bai. Hemenik izan digute, mola-molan gertatzen da, Orion. Mola-molan. Gustora gonitzak guaintxe bertan mola-molan. Bai. Baina, esan dugu, apirilako gehi ez dela egun egoki egia itxasortzean ibiltzeko. Egia da. Gai, gauza, ez behar ugari gertatu dira itxasoarekin lotutakoak gaurko egunez historian zehar. Egia da. Iker Gurrutxaga lankideak idatzi digu, molan gertatzen dela kontatzeko noski, hori norberak atzeman zezaken zerbait da, baina jen digu, nire maite dut eza autopistan erditik doazenak eskuiniko erreia libre dukita eta aurreratuak izatera doazenean. Alegia, ezkerreko erreia erosi duten horiek. Hori da. Ados nao. Baita nire. Oiuri, zu eskubiti jutezea? Autoeskolako klasetan bai. Hori ba. Nik praktikatu egin behar dut. Bere koordinazioa hankazora jarri da. Bai, zaila da eskua koordinatzea. Entrenatu inbia da. Nik maite dut. Ez daukazu? Ez daukat. Lotxagabea. Maite dut Iluna Barra ikustea menditik bera noala, eta gaur goiuri ikusten badit, saioa bukatzen dugunean alde egingo dut, eta mendira joango naiz. Osea, beranduen iritsi dena izan zara, eta garaizen joango dena? Bueno, garaizen joango naizela zuk, esan duzu. Zuk segituan alde egin nahi bali baduzu beste norbait geratu beharko da hemen lanean. Bai, nik lanak aurreratu ditut ba, Gero 6etan bukatzeko. It's fun to stay at the YMCA. They have everything for your man to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. Arratsaleko 4:00 izango dira 11 segundu barru eta guk badugu gaurko saioa behar bezala abiatzeko garaia. Beraz, ongitorri guztioi. Naiz irratian gara, bigarren kafean eta Maria Romero Laspirroekin bidaiatzeko aitzakia topatu du. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Bidaiak eta inspirazioa, hori da gaurko gaia, eta inoiz aipatu izan dugu, Maria Romeroren bidaia baten bueltan, inspiratzen ote duten bidaiek artisten sormena, batzutan aztertu ditugu lurralde ezberdinetako, ez dakit, erreferente arkitektoniko, kultural, piktoriko eta bestelakoak, eta Maria Romero Laspiur Marokon ibili da, eta handik dakar inspirazioa, kontatu harko digu, inspiratu ote duen Marokoak eta Marokora egindako bidaiak, Maria. Bai, hori da, aurreko urtean bebai, komentatu genuen Palestinako bidaia, eta iruditu zaidan azkenean, interesgarria dela, zelan bidai baten topatzen dituzun pila bat gauza inspiragarriak izan aldirenak, ez? Eta zuretako berriak edo pixka zure ingurutik ateratzen dizutenak. Eta, klaro, hori, oporretan egon gara, beharrezkoa bebai, batzutan, azkenean hainbeste denbora toki berdinean lanean egun bat bai eta bestea bebai, ateratzea beharrezkoa da. Burua refreskatzeko, oxigeno berria hartzeko, eta hori eta inspirazioa hartzeko, azkenean hori toki berdinean egon, eta lanean, eguneroko lanean, saturatu eta bukatzen dugu, ez? Horretarako, eta gero zure etxea berriro, ez dakit, beste begi batzuekin ikusteko. Guztiz, hori bebai, heldu gainera, kontrastia oso nabarmena da, ez? Gainera, bidai hau furgonetakin egin dugu, eta, klaro, furgonetako espazioa oso txikia da. Eta hortaz aparte, bertako kultura, pixkat ingurunumena eta dena, eta guztiz desberdina dugunataz, ez? Eta horrek, egin zigun, eltzea etxera, eta errepente ikusten eban etxea super txuria. Super minimala, ez da, super, gainera txoka oinz, ez da, moduan, derrepente zertu nintzen da, zenbat argi, ez? Eta hemen zerbait falta da, ez? Bai, kuriosoa etxera bueltatzeko sentsazio hori, bai, eta gustora bueltatzen zara etxera, normalian, ez da, derrepente ja zure oia berriro, zure gauza berriro, ez? Edo ikusten duzunean, ez? Beste leku batean, hori, ez dakit, ez dagoela mendirik. Eta gero bueltatzen zera etxera eta esaten duzu. Aztua nuen, zenbat mendi dituan inguruan. Hori niri paratzen jatan pila bat, Bartzelonan bizi nintzanean. Eta hori gutxi gora bera mendia daudela inguruan, baina Ibarrera bueltatzen nintzanean. Muñoak daude inguruan edo, menditxoak, ez? Bai. Baina Ibarko zentzazioa gainera dela zulo bat, Kristo nahi txejatan. Bueltatzea Ibarrera eta errepente, zelako zulua da nao, ez? Zelako mendialtua dauzen. Bai, gu estatu batutan ibiligea eta hori furgonetarekin kilometro asko egin ditugu eta errepideak zuzenak dira bertan, horre, ez dakit, New Orleansetik Chicagora bidean, 4 bihurgune egongo dira. Eta nire ondoan zijoan kopilotoak beste saldirik etzun esan, baina egun bat aldiz esan guzun, hau dekau, etziok mendik hemen, ikustaldek, etziok mendik. Eta behin ikusi nolako muño txiki bat, gainazion autopistan jartzezun, ez da egite, Rock Spring Mountain edo lako seinaletxo bat, eta txik ustezan, ze esango izut, ondarrezko gaztelutxo baten ainako mendi txiki bat, 7 metro altxako txitunak han lautadatik, baina, hostia, ikustaldek, mendi bat ziokor da. Mendia, oizte ez da, hortxe jartzuk, ez, seinalean jartzen du montain da, par batzuk egin genitu, baina bai, ura... Claro, estatu batuetako kasua, da gainera estramoa, azkenean daude kilometroak eta kilometroak dena lautada. Bai, gero ikararazko mendiak ere bai, mendi inguruak ere bai, baina lautada inguruan, milaka edo, 100 kilometro mendirik gabe, bai. Ez da aldatzen paisaia kilometro askotan. Hori fuertia da eta pixka gogorra, giatzeko bai gogorra, niretako. Nik uste gogorragoa dela errepide modura dituzten gurdibideak. Bai. USA. Zatoz eta kontatu. Oso errepide txarrek. Bai. Nik ez nekan horren zentzazio, nahi jun inoiz, hori egia da, eta orduan eratot bizit, ez dakizelakoa diazen, baina ez naban imaginatzen... Daude, gero egia da, kilometro gehiagi zaintzeko, estatuaren arabera, eta nik uste demografia konzentrazioaren arabera.
Horrek bai. Espalin badago herririk 150 kilometrotan, errepide hori nor zainduko duen ere, gurpilak abandonatuta, lertutako gurpilak garretera hartzetan, kotxeak abandonatuta, baina norbait jasotzeko zei pentsatzen du, ze kotxeak berri itxura zuten, baina 20 kilometroko kotxe bat zegoen alde batean. Eta... Claro, imagina, urrarte heltzea bai grua bilatzeko, igual aprobetsatzen ditut, hartzen ditu bi, edo hiru. Bai, nire lagunaren mendirik ez dagoen komentarioa, baino maizago entzuten zen, Waze aplikazioak esaten zuen, ibilgailu bat, geldirik, eskuin, erreiean. Etengabekoa zan, bai, errepidean nahiko eskas baino. Eta furgoneta geratzeko bildura, bai. Imagina hor, bide erdian geratzea, eta zelan bilatu laguntza, eta... Bai, bueno... Hori bada, pelikula estatu batuetako irudi mitiko bat, ez? Nola errepide bazter batean geldik, eta esaten duela norbaitek, bueno, banoa oinez, ea gasolindegi bat topatzen dudan, eta banoa bidoiarekin betedeko dut, eta ea bueltatzen aizenean, hemen zauden. Eta ea ez duen piztiren bate jaten bidetik pertsona hau, eta bai, guk egia esan nik gidari nindon denbora gehienean, eta depositoaren erdira heltzen zenean horratza, lehenengo gasolindegian bete egiten nuen, ze jabetzen nintzen, 150 kilometrotako tarteak bazeudela igual gasolindegirik gabe, eta, bueno, bai, 11 pertsonako furgoneta batean, naizta guzazpi gine, baina furgoneta hundia, konsumo hundia, bai, pixka deskuidatuz gero eta auta beste, gero izardia botatzeko aitzak izan liteke. Bai, eta gobio barik ibiltzeko, azkenean, ja... Hau da, biak ibilizaretela furgonetarekin bidaian. Bai, egia da gure furgoneta dela oso zaharra, eta gurea dela. Pixkat, bueno, puntogo txarrak eta onak dituna. Bai. Beraz, zure Marokoko bidaia Donostian abiatu zen? Bai, inditugu, bueno, 3 etapa moduan, heltzeko, bertara heltzeko, ingenuen Donostitik Plasentziara, dala, bueno, Extremadurako herri bat, bertan egin genuen lo, ze atera ginean, ostegun arratzaldean. Orduan, ostegun arratzaldea, zale, ondiokan lan eguna, mundu guztiaren zat, guk hartu genuen, da benga. Egin zitugun 6 ordu erregla, eta hor egin genuen lo, eta gero ja, urrengo goizean ja, tarifara babilatu ginen, zegikagun ferria, larun bat goizeko, beratzietan edo horrela. Eta orduan ez ibiltzeko presa, ze gainera ferria hartzeko ordu bat erdi lehen, gomia zara hor, eta ez dakiz er. Eta orduan, tarifan egon ginen, ikusten bebai tarifako aste santutako ambientea, bebai, porque, guztiz desberdina da guretzako aste santua, Andaluzian bizitzen duten aste santuekin konparatuta, ez? Erretablo horiek eta, erretabloak edo, ama Virginia horiek, Lora horiek. Irudiak, bai. Irudi horiek, dituzte ipinita elizetan, zuk bizitatzeko, egun guztietan, ez? Egun guztietan zehar. Eta, bertan pasa genuen eguna, eta gero ja, urrengo goizean hartu genuen ferria, eta Tangerrera abiatu ginen. Eta esperientzia bait ferrian jutea furgonetarekin, azkenean normalki ez dago horrelako gauzarik egiten, hartzen dugu abioia, eta heltzen gara gure tokira, alkilatzen dugu kotxe bat, eta baina derrepente zure kotxe ukitzea beste herri baten guztiz desberdina, porque, claro, tarifatik Tangerrera ordu bada, baina, claro, heltzen zara Tangerrera eta beste mundu bada. Osa, gidatzeko era guztiz desberdina. Leku gutxi egongo dira munduan, hain distantzia gutxian alako aldaketa kristona aldaketa. Estetikoa suposatzen dutenak. Estetiko eta kulturala. Kulturala. Osa, da pasada bat zelan ordu baten aldatzen dugun garaia. Ematen da, bultatzen garaila, ez dakit, erdiaroa igual asko zatea da, baina bai, denbora atzera. Oso kurioso egiten zait, eta ez dut inizola lasai aztertu, egongo da azterketarik, eta ze arrazoi soziologikok eta kulturalek sustatzen duten, alako espazio mugakide batzutan, elkar nahasketa apenas eman izana, ez? Ez da egite, Euskal Herria eta Frantziaren arteko mugan, badaude, espazio luzeak nun elkar nahasketa bat dagoen, Euskal Herriko iparraldeko jendeak gehiago daki frantzesa, ez da egite, Zaragozago norbaite baino, logikoa delako, edo inkuso Euskal Herria gualdeko norbaite baino, ez da egite, Frantzia eta Alemaniaren arteko mugan ardoeko izpena elkarbanatu egiten da, badaude elkarbanatutako ardo izen deiturak, ezkara gaionekin sartuko, nahiko polemika badago eta honintxe, baina 20 kilometro eskaseko
itxas zeharkaldi batek eta zuen bai, ferriak ordu bete egin zen, Hori baina da, denbora badaude gehiago. 20 minutukoak ere gaur egun. Bai, eta suposatzen dut, barko normal baten igual lehenu pasatzen zarela, eskenean pixu gutxi dodak eta askarro Hori da, fungo da, bai. ez dakit. Eta norbait baren pentsatu, bueno, bai, baina hor Andaluziako musikaen eta kulturan mundu arabiarrak eragin handi izan du, bai, baina eguneroko ohituretan tarifan kuskusa ez da plater eskenitako bat. Ez que ez da, oso nabarmena da, bai, badagoela, bera garaian Al-Andalus Hori da, bai, izandako, ez? eta okupazioaren Eta hori da, igartzen dela, konkistaren horren kulturalki badaukala zer ikusia, baina arkitekturan topatzen da adibidez. hori da, eta arkitekturan herrien forman, Eta hizkuntzan. hizkuntzako zeinbat hitzetan eta baina gero, claro, gaur egun bertako kultura, Marokoko kultura, egia da Tanger eraltzen zarela, eta Tanger da nahiko hiri, pixkat europea. Kosmopolita, esango du. Europearragoa dela, ez dakizena esplikatu. Azkenean, mugan dago, eta Bai, da hor portu inguruan oraindik eta diru gehiago daukatela igartzen dela. Ze horrek bai, zer ikusiak abe bai. Gero eta diru gutxiago, kultura be bai atzeratuagoa dago, ez? Herri txikietan ikusten, gainera da, ez, heltzen zara Tangerrera, Tanger, pixkat modernoagoa da, baina gero, guten zara Tangerretik 10 minututara barruraga moduan, eta ja guztiz nekazal giroa eta hori dena da. Bai, eta auzo txiroagoak oraindik, ze hor portu inguruan oraindik ikusten da hiri aurreratu xamar bat, baina rarra bezalako auzoetan edo ja lokaztietara zoazenean hor asko aldatzen da hiria bera. Asko aldatzen da hiria ere, bai. Orduan, guk lehenengo egunean ez genuen Tanger ikutu, guinean Tetuanera jarraian, eta egia da Tetuan pixkat pixkat marrokiagoa dela. Ez dakizena esplikau. Da pixka, zelan esplikatu, bertako jendearen hiri bat. Tangerrak turismo gehiago duka, eta Tetuanek ez. Eta, Tetuanetik gero jaitsi ginen Txauenera, Txauen, Bai. herri urdina, hortikan Txokolatearen herria. Hori da, txokolatearen herria, eta euskaldunak oso Ezagunak dira, bertan. Ezagunak dira, Eta euskaldunek oso ondo ezagutzen dute bai, nik uste Txauen. bai, ez? Horre erlazio bat egon dela beti. Gero usan, dala herri bat dagoena Fez eta Txauenen artean, eta dala guztiz, turismo barikoa, ez da autoristarik bertan, eta oso autentikoa, iruditu zitzaigun. Eta gero Fezera jaitsi ginen, dala guztiz... Zoramena, hori da. Herri kaosa eta zoramena. kaotiko, estresante, zoragarria, baino estresantea. Bai. Ondo harrapatu hartzaitu barrutik, ze bestela erotu egiten zaituen herri bada. Neri lehengo egonean, bueltatu nintzen hotelera erdi mareauta. Saturatu xamarez, bai. Botak aguriak indadana. Izan zen informazio gehiagi denbora gutxitan. Gaindosia. Nik goratzen dut hain pixkat borratu nun nire burutik urtetan, baina niri Txauenen uralitazko 2 metro terdi 3 metroko tejabana bat erorizitean gainera, eta justu antzemanuen zerbait, eta erorizitean 5 zentimetroan induen ikutu. Baina izan zen, Eta justu nire aurretik zijoan nire lagun bat, eta edurne kontu, plast, hortxe erorizte egun, da inorretzi egun ikutu, baina gatu ginean, barkatu, dena obratan dago, dena hankazbara dago. Hau edozin ekutan gertatu daiteke, baina bereziki segurtasun neurriak ere lan arloan ere ez dira aplikatzen, eta daukat hiri horrekin, Fezekin, batetik estres giro hori, baina orain urteak pasa dira, igual 10-12 urteko kontuta zari naiz, eta oraintxe pixkat etorri zait irudiura. Bai, jende pila, kaleak oso estuak, usainak, oso potenteak. Ez dakit, niri, eta gero bertako zokoko jendeak ere mareatzen zaitu pila bat. Denbora osoan nahi dute liau, edo, beraiekin gotea edo gia moduan hartzea eskatzen dizute, eta orduan, ja, azten dira, pixkat imatzen, ez dakiz, venga, june mendik, eta gero, claro, zokoa da super handia, eta,
oso erreza da mareatzea hueltak emoten bertatik. Munduko medinarik handiena. Hori da, medinarik handiena da, da. fezekoa. Eta marrokineria edo larrugintza industria, bueno, ez da industria, baino eskulangintza handienetakoa bertan da. Eta horrek sortzen du usainaren zati handi bat. Bai, hori aipatu behar neban. Osea, niretako bidaiaren puntu oso garrantzitsu bat izan dira usainak. Zepena irratitik ezin ditugula, ez? Eta usainak oso zaila dira, hori, hartzea kutsa baten eta kartzea, ez? Baina, egia da, niretako, osea, igual, Marokotik gogoratzen dudan gauza potenteenetarikoa usainak izan direla. Bai, janariaren usainak, claro, zokoetan eta medinetan, janari postua daude toki guztietan, arategiek ez daukate izoizgailurik, orduan, claro, okela dago mostradorean ipinita osgailuri barik, eta gero kriston usaina botatzen duena, animalien burua. Hori xamarun, guk nazkaren kontzeptua duguna edoan ez daukate, hemen arategietan aragia nahiko garbi eta txukun ikus daiteke. Hemen beste gauza beraiei guk egiten ditugun beste gauza batuk entendien azka. Hori da. Eta, claro, eta kriston usaina botatzen dute, porque metro diametroko behi buru bat ikustea, antxe zain guztiak irekita eta guretzako oso impactantea da. Bai, hori, fezen adibidez, zan denbora zuan hori, postuak eta postua janariarenak, kriston usain desberdinen nazketa, ez? Espezien usainak, eta gero, hori, larrua lantzen dute. Tintearen usainez. Eta, bueno, bertan dago, zurrategia daude, fez erdian, fezeko medinaren erdian, eta kerturatzen zen ala usainak etortzen zaizkizu, ez? Pixkanaka. Tetuanen ere badaude, baina fezekoak oso famatua dira, ze oso handia dira, eta oso turistikoa. Eta niretako, bizitzako esperientziarek igual gogorrena, usainarekin kontuan eukikita, elujata momentu bat, ja ez nekiela nun negoen da dena, kriston usain txarra, txarra ez, oso potentea usaina, klaro, erabiltze dute usoen kaka, garbitzeko moduan larrua. Orduan, daukate makina bat, non sartzen dituzte larru guztiak usoaren kakarekin eta hueltan ematen dituzte. Eta horrek soltatzen duen usaina da, kiratza da, kristona. Orduan, ematen dizute, gu gainera harrapau zigun batek eta giatu zigun toki guztietatik puntu-puntuka ikustiko prozesu guztia zein dan, ez? Eta ikaragarria da, oso polita da, daude, kubikulo edo zulotxo modukoak tinte desberdinekin, eta visualki oso polita da, baina dagoen usaina da kristona, eta zoiaz poliki-poliki ikusten pauso guztia zeintzu dirazen. Eta bukaeran, ematen dizute mentazko ramila bat, usaina kentzeko. Baina, klaro, esaten duzu, hainbestean bora usaintzen jak, mentak jartak netako usaina be juni jako, ez dakit. Gainera usaimena da, zentzumenetan memoriarekin lotura ez duena, eraz, gero usain geratzen zaizu hor barruan, eta kristona, eta gero lunintzen gabian hotelera, eta ezin neban lo hartu, neukan usain horren sentsazioaren gatik. Orduan, berezia da, hori guk ja ez daukagu gure inguruan, eta egia da oso garrantzitsua dela beraientzat, eta ikusten dela artisau prozesua. Artisauen prozesua. Bertan, herri guztietan topatzen dituzu zokoetan eta medinetan, artisau desberdinak, beren lana egiten, alfombrak egiten, edo zura lantzen ateak egiteko. Adibidez, Tetuaneko medinan edo zokoan, daude gremioska ipinita artisau desberdinak. Orduan, adibidez, zona baten daude basura lantzen dituztenak. Beste zona baten alfombrak saltzen dituztenak. Eta, horrek ere eramaten zaitxu pixkat erdia arora. Hemen erdia aroan berdina da, berdina zan. Gaur egun, hori komertzio lokala eta hori dana, gero eta galduagoa dago, eta artisauaren lana, ez dut esango gehiago, gero eta gutxio. Dena industriala da, ateak bertan adibidez, ateak, lehioak eta denak prozesu artisau baten bidez egiten dira.
eta oso berizgarria dira, ze, bueno, ate guztia dakatek ornamenta berezia. Eta garrantzia kultural bat dago atean bertan, ez? Atean bertan, garrantzi kulturala dago, eta ematen diote artisau lana egin. Beraientzako baduelako ateak esan nahi bat, edo leioak, edo ez? Guke eta guretako... ate lau bat, Ikeatik merkeena, edo edo zinbelekutatik, hori jarrita listo, ez? Garrantziak endu diegu, horreri. Eta pena bada, ze, bueno... Eta usainari, usainari ez garrantziak endu, baina lehen ipatzen zenuten ez, han usainak eta hemen duela 50 urte, igual gehiago, 50 urte, jendeatzen egunero dutxatzen. Claro. Eta usain korporalak leku bat zuen. Hori da, eskemengo usainak, lehen egongo ziren usainak, eta gaur egun dituguna bai guztiz desberdinak. Pixat, usain neutroan bizi gara, usain geota gutxiagoan, ez? Eta imaginatu Tolosan, zegoen industriarekin, ere usaina egongo zen. Papelera usaiak ikara harri, baina hemendik oso metro gutxitara txerri plazan edo perratokin, edo txerriak saltzen ziren, edo ganadu feria egiten zenean, edo animaliei perrat jartzen zeizkinean oinetan, eta pixat azkazalak eta moztu, eta horredanak usai bat uzetuen, baina usain korporala ere. Guk gaur arratsaleko lauetan, goizeko dutxaia pixkatola abandonatu gaituela sentitu, eta usaia daukat gorputzean sentitzen du, eta usaintzen dugu. Eta urduri pintzen gara. Bai, ez jaku gustatzen usaintzea. Azkenean gauza itxuta ez usaintzeak... Edo estaltzera. Hori, edo estaltzera, edo desodoranten oinarri hori izaten da, ez? Neutraltasun hori bilatzea, estaltzea, talkoak sortzen duen... Bai, agian aldatuko da eta modaz aldatuko da gara, eta derrepente usainak bueltako dira bizitzera, baina bai, ikaragarria da aldaketa hori, claro, beste rollo bada. Eta etxeena, adibidez, eraikinen garrantzia, adibidez. Beraiek eraikinak oso leio txikiekin egiten dituzte. Osea, klaro, esaten eman, etxera bueltan nintzanean, kriston argia. Klaro, azkean go etxeak, naiz eta dirutsuen etxeak izan, klaro, patioa daukate erdian, baina kanpotikan oso austeroak dira eta oso leio txikiekin. Klaro, gero sartzen zara barrura, eta daukate ornamenta batzuk, adorno batzuk, mosaikoak lurreetan, piezita txiki-txikiekin egin, sortutakoak, pazientzia eta denbora. Eta, eske bai, denboraren erabilera beraientzat eta guretzat ez da berdina. Beraiek ez dira estresakin bizi. Diru gutxi aukiko dute, baina estresa ez da nabaritzen. Zueltzen zara bertara hotel batera, eta hori Latinoamerikan, eta, herri pobreagotan hori gertatzen da, ez? Azkenean, gugo duditu, venga, hartu, eta venga, pun, eta dena ginda. Beraiek lasai hartzen dituzte gauzak. Eta horregatik, horrek denak lotura dauka, zergatik artisautzari hainbesteko garrantzia, ez duzulako... Pazientzia ematen diote, edo gate, bai? Eta erostera doanak ez duzulako biharko behar alfombra hori, itxaron dezake, badaki denbora behar duela, eta iritsiko zaiola. Bai, denboraren kontzeptu hori guztiz aldatuta daukagu. Eta hori pena bada, bai, azkenean, ja pentsatzen dugu dena izan behar dela, momentuzkoa. Gauza oitxuta, telebistan, sare sozialetan, denean, ez? Da dena, serie bat ikusten dugu, eta dena, kapitulo guztiak ikusten ditugu, aste baten, hilabete baten, golpes, ez? Ez dugu itxaroten, lehen itxaroten genuen modura, urrengo kapitulora aste bat barru, ez, dena batera ikusten dugu, ez dakit. Aldarrikatu behar dugu orduan senyora kontzeptua, eta aldarrikatu behar dugu slow life bai. Kontzeptua, pixka bat. Bai, pixkat ikastea bez. Patxaraz bizitzea. Zer galdu degun, ez? Patxaranaz. Patxaraz, esan du. Bai, eta bueltatu nahi pixkat bidaietik lasai. Aurreko hastian kostau jatan pixkat arrankatzia, Negoan pixkat demasiao tranquila. Ajearekin. Marokon erabiltzen duten esaldi bada ez prisa mata. Presak akabatzen zaitu eta... Bai, orduan oso lasai bueltatu nahi. Baina hori da, oporren helburuetako bat hori da, ez? Bai, ulertzera beste... Erritmoak aldatzera eta... Erritmoak beste era batera. Gurpietik atera eta beste modu batera ulertzea denbora, beraz? Lasai etorri bazara bueltan, Maria, zorionak. Eskerrik asko. Gero, junai poliki ritmora sartzen, baina, eta jungo naiz. Baina bai, eta hori, eta azkenean bidaiek ematen dituzuten hori, beste ikuspuntu bat gauzena, beharrezkoa da. Zehaztu itxen gara gauza askotaz. Bai. Eta pazientziarena, naiz eta kaosean bizi, pazientziarek.
Torri zaigu coach moduan, Arnasa bete-betean hartzera. A medio pulmón hay cosas que te debo. Alguna canción, un corte de pelo, un baño de espuma y echarte más de menos. Si vuelvo a nacer, te busco sin duda. Detrás de la luna, del amanecer, donde te desnudas, donde tengo las... Maria relajatu da etorri da, eta inspirazioak elikatuta, horrelako aldaketek bidaiatzeak orokorrean, arnas hartze hutsak ere inspiratzen du, eta arnas hartze hori ez, hain inguru berezian egiten denean, horrek inspiratzen du asko, aipatu dituzu ez, etxetarekinetako apeinkariak, ateak eta beste bat elementu, baita lorategien zaintza bera ere ez, horrelako herrialdetan. Zelan, garantzia asko ematen dioten gauzei guk ez dioguna ematen ez daugagu denborarik emateko. Garrantzia gauza horiei. Eta bai, lorategiak adibidez, egia da guk lorategi gutxitan egon garela, egon garen hirietan eta igual ez zen hain bere izgarria, baina, Fesen adibidez, dagoen lorategi, dago Jansville lorategi bat, dela goela hiriaren erdian, eta pixkat bakearen tokia, osea, porque hiria da oso kaotiko eta jente zebetea eta dena oso mugimenduan denbora zuan, eta heltzen zara bertara eta oasis bat bezala, ez? Eta gero dituzten landareak eta dira guztiz, kaktus asko eta pixkat oso desberdina gure botanikarekin konparatuta. Eta gero, hori, fezetikan, bueltatu ginen kostaletikan, Atlantikoko kostaletikan, eta bertan egon ginen, Laratxe, Asilan, eta Asilan egon ginenean, hoteltxo bat hartu genuen, porque hainbeste egun furgonetarekin batzutan, hotel polit bat hartzen dugu, lan kapritxo moduan, eta hartu genuen hotel bat, herri txiki batean, aldea batean zegona, eta kriston jardina zuena, eta zan super, oso polita eta oso zaindua, eta ikusten da, beraiek zelan garantzia ematen dioten etxe barnean edo, bere muraien barnean daukatenari, ez? Eta zelan, etxaietan denbora asko pasatzen duten emakumeek, orduan emakumeen lana, etxeko lana da, ez? Eta hori, ikusten zen, oso zainduta zegoela, animaliak zituzten, txakurrakatuak, dorokak, eta kaktus pila bat, eta lore koloretsuak, klaro, eske gainera bertako kontrasteak urdinak, pigmentuen eta koloren kontrasteak importantia dira, ez? Zelan kolore biziak diren denbora zuan, eta horrek transmititzen ditu energia batzuk. Eta egia da, geratu zaidala pixkat, oso polita, hori Laratxetikan Asila, eta gero bueltatu ginen Tangerrera, Tanger bisitatu, eta ja bueltatu ginen, ez? Eta, 10 gehiago eukita, geistea Marokora, Atlasa, Maroko, Marraketxera, Atlasa zeharkatzea, desertua eta hori dana da, zerbait pendiente doka dana. Zenbat denborako bideia egin zenuten, 2 aste? Ez? Claro, ez aste bat eta piku. Bertan, aste bat bakarrik. Eta gero, bajun eta torriak, 2 pare bat egun, 3 egun. Esan dira. Orduan, claro, gaina gure furgoneta zaharra da, ez doia oso azkarriz, ez era, emozionau. Eta denbora osoan bildurtuta bebai bertan, claro, errepide batzutik pagatzen ginen, erritik herri, claro, geratzen jatzuko txia hor, eta abertzen bultatzen zaharen. Pixka bildur horrekin, baina gira da, herrialde horietan, oso mekaniko onak direla. Beraiek ez dakate, hainbeste ohitura ez, gauza bat berria erosteko, baizik eta konpontzeko daukatena, ez daukate dirurik, orduan, horrek ere lasaitzen zaitu pixka. Lasaitzen zaitu, bai. Eta hori, eta urrengo bidaia, espero dut Marraketxera izatia. Ze, claro, lehen esan destazuzuk, maioreko urdina, claro, esken nien aigun Marraketxera, baina... Ez da gizergatik nire buruan, zu eta Xabi Tolosaren arteko topaketa ura Marrakexen izan zen. Txeftxauen esango zidan berak, zidatzi zidan momentuan flipatuta, ez da izuzen pasa zaidan, eta ez dakizu zelako barriak bota zitzugun. Normal.
bien panauak, porque berak bez ez dekizan zara bestia. Azebi. Eta nik uste berari gainera, azaldu niola, ostegunero kolaboratzaile bat txandakatzen dugu, da beraz, Maria Romero Laspierro goten da, moda, diseinua, artean ingurua zeizeta, baina berak etzun gordia. Osea, ezagutu ginen eskontza baten, oindela pila bat, eta ez gara topatu gehiago. Orduan, beran itaz esango gogoratzen. Haizu, piragua, bazkari, afari, parranda hori antolatuko dugu, denek elkar ezago dezazuen, baina arratsaleko bostak bueltan ditugu eta Maria Romero Laspiur agurtu ere egin behar du. Bai, urrengora arte. Txintxu bili. Bai, zuek bai. Zaiatuko gara, asteburua bueltan dugu eta egingo dugu gauzat edo beste. Urrengora arte. Zaindu, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaleko bostak dira eta bagoaz azken ordukoaren bila Naiz Irratiaren estudio zentraletara. Xabier Kreuet, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule, bostetako boletinarekin gatoz. Tiro zildako bi gizon agertu dira Irungo baserri batean. Ertzaintza nondik norakoak ikertzen ari da, eta lehen informazioaren arabera bi gizonek desadostasunak zituzten lursail batzuk direla eta ertzainak ostegun honetako goizeko 11:00 aldera izan du gertakariaren berri. Europa Press agentziak udal iturriak aipatu ditu esateko antza denez, bi lurralde jaberen arteko liskar baten egongo litzatekeela gertatutakoaren jatorria. Segurtasuneko sailburu Josu Erkorekak baieztatu duenez, bi gizonezkoek suzko arma batek eragindako zauriak zituzten, zehazki eskopeta batek eragindakoak. Baina gaineratu du goizegi dela gertara horri buruzko xehetasun gehiago emateko. Lehen ikerketen emaitzen zain, sailburuak esan du hipotesi nagusiak bi direla. Biek elkarri tiro egin izana, edo batak besteari tiro egin eta jarraian bere buruaz beste egin izana. Politikaren hildotik, Andoni Ortuzar, EBBko presidenteak EAJ-ko hauteskunde kanpainan erabiliko duen leloaren aurkezpena baliatu du EH Bilduk, Eskerra Republikanak eta Espainiako gobernuak adostutako etxebizitza legearen aurka egiteko. Eskumen urraketa nabaria dela argudiatuz. Juan Mari Aburto Bilboko alkate eta alkategaiak eta Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusirako hautagaiak lagunduta aurkeztu du Bilbon Andoni Ortuzarrek EAJak hauteskunde kanpainan erabiliko duen leloa aurrera batera. Euskadi mira al futuro eta Sabinetxean jarri duten lona. Euskadi buru batzarraren presidenteak azpimarratu du sobera ezagunak direla bi hautagaiak eta programa sendoa aurkeztu dutela. EH Bilduk, Eskerrak eta Espainiako gobernuak adostutako etxebizitza legeaz ere mintzatu da eta EAJaren ezetza justifikatu du legea eskumen urraketa nabaritzat joz. La invasión competencial es del libro. Es clara. Beste hildo batetik, EH Bilduren ustez, akats larria da lakuak uko egin izana, Arabako mahastiak sormarkaren merkaturatzea debekatzen duen epaiari elegitea jartzeari. Koalizio abertzalearen ustez, lakuak aukera horren alde egin duten arabar upategiak bakarrik utzi ditu Errioxa JDKaren eta upategi handien presioaren aurrean. Pasaden astean, EAeko justizia auzitegi nagusiak Arabako mahastiak izen deituraren baitako ardoak saltzea debekatu zuen behin-behinean, Europako batzordeak gaiaren inguruan hartzen duen azken erabakiaren zain. Aurretik, era berean, sormarka horren behin-behineko merkaturatzea baimendu zuen lakuak, Arabar Errioxako ardogileen elkarteak egindako eskarari tiraka. Debekuari berehala elegitea jarri zion elkarte honek, ez ordea lakuak. Jarrera hau kritikatu du Eusko Legebiltzarrean egindako agerraldian, Itxaso Etxebarria EH Bilduko legebiltzarkideak. Jakina, Abrak eta Arabako mahastiek auto hori errekurritu dute, baina Jaurlaritzak uko egin dio eskubide eta erantzukizun hori baliatzeari eta bakarrik utzi ditu Arabar Errioxako upategiak ekoizten dituzten ardoak jatorrizko deitura propio batekin merkaturatzeko eskubide osoa duten arren. Eta bukatzeko estatu batuetaragoaz, Floridako apelazio auzitegiak berretsi egin du Pablo Ibar, Euskal jatorriko presoari beste epaitegi batek ezarritako biziarteko kartzela zigorra. Ibarren epaiketa justua izan etzela argudiatuta elegitea aurkeztu zuen defentsak zigorra baliogabetu eta beste epaiketa bat egitea eskatzeko. Apelazio auzitegiak ordea letratuaren argudioak baztertu ditu. Eta Euskal errepideetan oraingoz ez beharrik ez arratsaldeko 6etan bueltatuko gara, informazioaren ariaren hirugarren edizioarekin. Eskerrik asko Xabier Kreuet eta esan da bezala arratsaldeko 6etan informazio gehiago hemen Naiz Irratian.
Keep calm and bigarren kafea. Desgraziarik horrelakorik sekulan ez da aditu. Itxas hori aserretuta neurrian ezin kabitu. Nere kristauak aiziek eta urak indarrak baditu. Aplakatutzen dan arte, bera inork ezin errenditu. Ai, itxasora ez daukagu, edo zein moduz joaterik. Handabiltzanak generalian daude peligroz beterik. Egiten badu hemen edoan modu hortako kalterik, ez dauka inork alkateakin justizia egiterik. Fakundo Adurriagaren eskuizkribuzko bilduman jasotako bertsoak dira hauek. 1878ko apirilaren 20an gertatutakoari jarriak. Izan ere, egun hartan, Euskaldunen begietan, itsasoan bertan baino tanta gehiago egon ziren. Larun bat santu zoragarri bateko egun sentia zen. Ipar ekialdeko haize leun eta beroarekin. Benetan udaberri girokoa. Arrantzaleak beren zereginetan murgiltzera gonbidatzen zituena. Gure herrietako txalupa arrantzale guztiak irten ziren goiz ederrura aprobetxatzeko. Arrantza jarduerak oso garrantzitsua izaten jarraitzen zuen. Naiz eta jada ez ziren baleak eizatzera joaten eta lana kostaldeko harrapaketetara mugatzen zen. Albano bizi, albano bizi, albano bizi. Ilargiaren indarrarekin. Gure arrantzaleak lanean ari zirela, haizea hegoaldetik jotzen hasi zen. Eta horrela jarraitu zuen, ordu batak laurden gutxira arte. Orduan, ustekabean eta barometroei ihes eginez, haize bolada hurakanatu bat nabaritu zen ipar-mendebaldetik, sekulako oldarrez. Eta hain ustekabean jaitsi zen temperatura, berotik hotzera bapatean aldatu zela giroa. Garaiko egunkarien arabera, 13 gradu behera egin zuen termometroak. Zerua belztu egin zen. Eta orduan, norbaitek hitz beldurgarria aipatu zuen. Enbata. Eta ehundak arrantzale lehorreratzen saiatu ziren, babes bila. Hitz serio bat badago gatzez eta malkoz betea, galizismo sakon eta beldurgarria, ozena eta goibela, kantauriko arrantzalen holokaustoarekin lotua. Enbata. Rafael González Etxegaraik idatzi zituen hitz hauek, enbata definitzeko. Euskaltzaindiaren arabera, enbata itsasotik datorren haize gogorra edo ekaitza da. Galerna. Pixka bat zehazteke aldera ordea hauxe da enbata. Egun beroetan, fronte ontz bat agertzen denean, haizearen temperatura, norabidea eta indarra aldatu egiten da. Haizearen norabidea mendebaldetik ipar mendebaldekoa izaten da eta indarra 100 km/h baino goragokoa. Zerua hodei beltzez betetzen da eta horrekin batera euria, temperatura eta presio atmosferikoa jaitsi egiten dira.
Hau bereziki udaberri eta udazken bitartean gertatzen da Bizkaiko golkoko kostaldean. Mila 1978ko apirilaren 20koen batak Kantauriko kostalde osoa astindu zuen. 3 ordu laurdeneko iraupena izan zuen soilik, baina 322 arrantzale itota hil ziren Kantauri itsasoan. 132 kantabriar eta 180 euskaldun. Bermeoko 95 arrantzale hil zituen, 47 elantxobekoak, 35 kolindresekoak, 15 Santanderkoak, 8 gutxienez Lekitiokoak, eta beste batzuk zenbat izan ziren ezakigunak, adibidez Ondarrukoak, Mutrikukoak, Donostikoak, Algortakoak. Horregatik eta historiak baduelako errepikatzeko joera itxusi hori, esaten dugu apirilaren 20an ez gerturatzeko kostaldera 1878ko apirilaren 20 hartan euskaldun askok bizia galdu zutelako eta itsasoko arrantzalei ziur inoiz historia hau ahaztuko etzaielako. Itsasoa atzean utzi eta lurre lehor eta ziurrean ekingo diogu gaurko saioaren azken txanpari. Oraindik badago, bogan egiteko nahiko arratsaleko 6ak bitarte eta plazar baduzu behintzat, jarraitu hemen gurekin. Naiz irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Osteguna da eta oiana indie folk etorri zaigu gaur arte eszenikoen agendaren berri ematera, ze asteburua gainean daukagu, eguzkiak ere sortzen du, ni kantu honek oiana eramaten hau ez da egite kaleko natura inguruko dantza edo antzerki emanaldi batera eta ezain beste antzokira, baina oraindik antzokietan gauza gertatzen ari dira. Eta gainera asteburu hontarako esan dugu lehen, ez? Egualdia ez dela akaso ainona izango, beraz. Euria dator. Hoxe. Aprobetxatu gaur osteguna oraindik ere egualdi hona dagoela, bi arrostxo hortxe eta astebururako Basque style daukagu asteburu.
Ba, bihartik hasita eta euraldiarekin ari garela obeixilik gu ere. Amoribita Etxanoko zornotzareton izango da. Hortxe izango dira, Ramon Agirre eta Itziar Ituño, hemengo norbaitek ere antzeslan hori ikusia du, da Atxaleko zortzietan, zuk Leidorran ikusi zenuen, ez da? Dola gutxi. Ba, Etxanon, Amoribita Etxanoko zornotzareton, esan bezala, Atxaleko zortzietan. Familia historia bat, familia sarekada antzeslanean, Ordiziko herri antzokian zortziterdietan ikusteko aukera izango duguna, eta beste familia historia bat oso divertigarria, enaiz inoiz Dublinen egon, eta hau, Tolosako Leiderraretoan, ostiralean, Atxaleko zortzitan. Familia edo banatutako familia baten historia, Toto, Sestaoko musika eskolan Atxaldeko zazpietan ikusgai egongo dena, eta kuriosidade bat aurrekoan Junek aipatuzunik Toto berezi batean esaten nula, eta berarekin gogaratu nintzen aste santun oporretan, Toto souvenirs denda ikusi nuelako. Bai, esan argazki bat atean nion. Baina ez dira. Ez da gauza bera Toto edo Toto. Ja, eta nik ezagin nola da, negi esan, Ez da nola esaten duan. Goiuri, jaurti argia gure ez jakintasunean. Ez daukat ideiarik, Toto musika talde bat zen, da. Zen. Ja ez dago, bere musika badago. Bai, Afrika. Hori da. Hori da, Tolosako taberna baten isteko jartzen duten abestia. Oraindik? Totoren Afrika. Ba, Toto, Sestauko musika eskolan arratsaleko zazpietan, eta aldiz, Oriongo kulturetxean lehendakari gai hau jana. Hore da, Atxaldeko zazpiterdietan bertan izango dira, Zuaitz Gurutxaga eta Iker Galartza. Eta sexua lana, Andoni Mutiloaren lan hau, Alegiako zine aretoan eskiniko da ostiralean gaueko 10:00. Eta dantza proposamen batzuk, Jarin, Kukai dantza taldeak sortutako pieza hau, Zarauzko modelo aretoan izango da 8:00 ostiralean, eta larun batean berriz, Basauriko sozial antzokian Atxaldeko 8:00. Eta beste dantza proposamen bat ostirala isteko, Nik Eu. Aiozko kulturetxean ostiralean 8:04 eta larun batean Lizarrako Los Llanos kulturgunean 8:00. Eta igandean, asteburu potentea izango dute, Bianako kulturetxean Atxaldeko 7:00. Eta izenburua dator euskaratik Nik eta galegotik Eu, galegoz ni izango litzatekena, eta aztertuko dutena izango da egitura sozial heteropatriarkalak ze eragin izan duen haurtzarotik heldutasunera gizakiaren garapenean. Orain euskara eta galegoaren arteko loturari aipatu duzula, gogoratu dute hemen mintzat Tolosa inguruan, Euskal Herriko hainbat tokitan egunon hori pixkate simplifikatzen dugula eunonera. Eunon, eta orduan banuen lagun bat nahiko grazioso atzezuna, eu tampoko. Bueno, venga, ale, kafe hartuko jo, ez da, bai. Le fait est que les faits se reflètent à sa capacité de prendre le fait tel qu'il est, sans se référer. Ostiralerako, eta joan den astean ikasi genuen Tolo eroa zela, galegoz. Bai. Tolo folkera etorri zen gonbidatu batek, alaxe esan zigun. Bai. Karo, zu oporretan zinen, eta Surfing USA. klase hori galdu ez. Bueno, surfing olatu gutxi ikusi du, baina erreka asko, ibai asko. Ibai bakarra, mora guztian. Naizu pixka gehiago kontatzea? Ezin da gehiago. Larun bata. Bai, honorien Tolorekin bueltaka buruan. Zer esan, asmatu. Lubaki Lainotxua, H-Teatroren lana, Hondarribiako itxasetxe auditorumean izango da Atxaldeko 7:00. Norda Maurizia, joan den astean okerrezpanagoa jora sedanorekin aipatu genuen, Igorreko Lasarte Araitoan, Atxaldeko 6:00. Eta dantza ikuskizun batzuk, Zarra, Erandioko merkatu zaharrean Atxaldeko 8:00, eta flamenkotik datorren Adriana Bilbaok sortutako lan bat da, bere aitona futbolaria izan zen, eta ez da gogoratzen duzuen momentu batean aipatu genuen, dantzari guztiak futbolariz jantzita, eta Zarra da bere izena, hor jokatzen du pixka bat izenarekin. Eta La Sala konpainiak 10. urteurrena ospatuko du Donostiako Gazteszenan Atxaldeko 7:00. Eta eskainiko du bere 10 urte hauetan egindako pieza ezberdinen, zatitxoak edo elkartuko ditu, eta horrez gain hasieran dokumentaltxo bat edo ere eskainiko dute. Eta beste dantza ikuskizuna, generorantz, Astigarrako Herribera kulturgunean Atxaldeko 8:00 eskainiko da Areto Barneko pieza hau. Passera, la dernière restera.
Eta asteburu amaitzeko eta badirudi igandean akaso ostarteak zabalduko direla, hainbeste hori ez dela egongo, baina lare giroa ere ez da egongo sondartzarako, beraz antzokietan sartzea ideia ona izango da, eta Barakaldoko antzokien esaterako badugu Imperfect. Hori da, dantza ikuskizuna da, La Baldufa konpainiaren lana Sol Pikorekin batera sortu duena. Eta egingo duena da norberaren mugen inguruan hitz egiten du pieza honek eta galdera ezberdina planteatzen ditu, hauetako bat, ea 50 urterekin dantza ikasi ote daitekeen. Passera, la dernière restera. Eta dantzarekin jarraituko dugu. Basotik Itsasora 2.0. Irurtzungo kulturetxean eskainiko dute 7:30 dantzaz konpainiako epizatxo hau, eta hasieran izaten du dokumental zati bat eta ondoren dantza ikuskizuna, Josu Mujikak sortutakoa. Al otro lado del duende, izenak agian eramaten gaitu duende hitzarekin pixka flamenkora, eta alakoa da. Hondarribiako itsasetxe auditoriumean 7:00 Soledad Solen ikuskizuna eskainiko da, 5 zati dituena, bera protagonista izango da 5etan, eta musikariak zuzenean bere 30 urtetako ibilbidea erakusteko. Eta azken proposamenak Nafarroara eramango gaitu, Fuck You Bertin 2.0, Iruñako Nafarroako museoan eskainiko da 7:30, eta Eneko Gilek sortu du lan hau, pixkat ikerketa moduko proiektu bada, 2020an hasi zena, dantzazekin batera sortu duena, eta lan honetan aztertzen duena da pixka bat ahotsak, mezuek eta horrelakoek zer eragin izan dezaketen mugimenduan. Eta nire izenburuak kriston grazia eta kuriosidadea sortzen dit beti. Fuck You Bertinekin pertsona bat etorte zait burura. Bai, nire, bai. Bai, pertsona hori berdina izango da, ez? Bai. Berda izango da, ez? Bai. Vale. Ba, gero ez dakit hortik doan, edo ez dakit, bai. Ze pertsona esan barko duzu, Joe. Euskaldun bat. Bai, superfeminista bat. Oida, oso euskaldun bat, oso feminista. Ranchera kantatzen zituen. Eta kantatzen ditu. Bai. Eta Jon Denberry kantuak lapurtzen zizkion. Eta bere biloba izan ziteken neskato batekin hasi da orain. Ah, bai? Harremantzen. Ui, ama. Bai, Bertin Osborne. Ez altzin osertzen abizena esatera edo. Haino, gu euskal bertsioa zari ginen, ez? Zer? Tira, nik gauza bakarra esango izuet. Fuck You Bertin 2.0 ez badute kantatzen Bertinen kantu feministena. Señora de las 4 décadas. Egia da. Hori bai ona. Egia da. Tira, jakingo du, hau ikusteko aukera dugunean, horrelako luxu musikalak hartzeko aukera ematen duen antzeslanak, baina, antzeslanak edo dantzalanak edo pieza honek, ze ondo dantza daiteken, señora de las 4 décadas, bai. Eneko Gilek harri behar dugu gurera. Berriro, honen inguruan aritzen. Entzuleren bat egongo da momentu honetan esaten. Oso galdua, Naiz irratia jarri dut, eta aidia Bertin Osborneren abesti batetaz izketan. Naiz irratia da benetan hau. Zertatu da. Ba, naiz irratian zarete, bigarren kafean, eta guk aurrera egingo dugu atzera egitea arriskutsu egia litzatekelako. Gure gaurko kafe hotxeko protagonista aurkeztu behar dizue, Oiana Maritoren agenbek sekituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Xanti Agirrezabala Zeberio, Azpeitia, aktore eta sortzailea. Txikitatik izan du arte aldamenean, euskal dantza, musika, solfeo, zeharkako txirula eta panderoa, eta arte plastikoetan aritzen baitzen orduan. Nerabezaroan, arte estenikoetan gehiago sakondu zuen Alaitz Olaizolarekin zestoako interpretazio eskolan. Herriko antzerkitailerrean hasi, eta mundu bat ireki omen zitzaion. It's like I've been awakened. Every rule you had me breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Horrela, Euskadiko arte dramatiko edantza goi mailako eskolan izena eman zuen.
Dantzertin. Eta bertan amaitu zituen ikasketak 2020 urtean, lehen promozioan. Geroztik, bere formakuntzan sakontzen jarraitu du hainbat irakaslerekin. It's written all over your face. Baby, I can see a halo. I pray it won't fade away. Antzerki munduan, zestoako eromen produkzioakekin barneratu zen, Sweeney lanarekin hain zuzen. Bertan, Londres beltzean gertatutakoak argituko dituzte hainbat pertsonaiek. Horrez gain, Atea teatroaren, jendartean bidaide, inklusioaz formatu txikian lanetan ere aritu zen. Espe Lopezek zuzendutako Begirada edo La Miradan ere aritu da. Eta baita, kulturaz kooperatibak sortutako Herrilla lanean ere sortzaile bezala. Azpeitiarrek eta azpeitiarrentzat sortutako lan honetan, Erika Olaizolarekin batera aritu da. Halaber, antzerkiko eskolak ematen ditu Azpeitiko Dinamoa sormengunean. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see a halo. You know you're my saving grace. Everything I need and more. Bere sorkuntza propioetan ere murgildu da Xanti, eta satiro lana aurkeztu zuen Azpeitiko 37. Euskal Antzerki topaketetan. Gorputza, desira, aragia. Bertan, ikuslegoaren saria jaso zuen gainera. 2019 urtetik, Orman Poster kolektiboaren parte da, eta bertan sortutako lanetan parte hartu du. Hala nola, Antigone edo ezetzaren beharra, eta gaur egun biran dabilen Souvenir komedia estralurtarra. Horrez gain, telebistan ere aritu dagoen kale, Iesaldia edota El Internado bezalako telesaietan. Eta baita, Korosagasti luzemetrai edota Esti Urresolaren Cuerdas film laburrean ere. Eta Los Honores, No Canto Yo bideoklipean, La Moda eta Gorka Urbizuk egindako bideoklipean ere parte hartu du. I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see a halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, Duela aste pare bat gainera Arte Drama Euskal Laborategian izan da. Adelen, Aulestin, eta ziur bertan bizitakoak betea dakarrela Xanti. Eta hori ere gurekin partekatzeko eskatuko diogu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Xanti Agirrezabala Zeberio. Kaixo. Arratsaldean. Arratsaldean. Bueno, Xanti, lehenengo galdera nik egingo dizut, eta zalantza daukat, ze eskaini dizut, eta ura eskatu duzu trukean, da beraz ez dakit kafea gustoko duzun ala. Ez duzu, baina hori galdetzen dugu tarte honetan ostegunero arte eszenikoetako protagonista zareten oiei galdetzen dizuegu, beraz, kafezalea bai, ala ez? Ara nik inde kalearra. Ez. Kafia ez onartu. Ez. Hemen galdetzen dugu, da gero estadistika sortzen da. Horren arabera, mai hontan gauden hiruetatik batzuk izango dituzu lagunago besteak baino. Ba oso kafezalea naiz, oso kafezalea naiz, baino saiatzen naiz kafe asko ez hartzen, bestelaren nahiko pipermina naiz, muitu xamarra eta ja kafe asko hartu bet, naiz geltzen. Duela gutxi lagun batek esan zidan amonaren konbertsazio batetik berreskuratu zuela hitz bat, euskal hiztegian nahiko galduta dagoena, nik ez dut asko topatu, eta da geldigorra. Umea geldigorra dela. Geldik egoteko zailtasunak dituen umea edo, eta geldigorra oso hitz politia iruditzen zait. Eta orduan, esango nuke Xanti, kafearekin geldi gogortu egiten dara. Edo geldi gortu. Bai, gehiago. Nondik etorriko da, geldi gorretik edo geldi gogorretik? Horrein txezalantza duke? Gogorretik. Bai, ez? Nire txan asko erabiltzen da. Bai. Akaso hemen inguruko... Agian, bai, ez egin nugo. Bai. Euskal Herria konta iguztu zuen etxetan geldigor erabiltzen den ala ez. Zemen Euskara umezurtzi izan garen, ez dauzkagu hortzaroko hizkuntza erabileraren erreferentzia horiek, nahi kosta egiten zaitolakoetan jakitea. Ja, nik ere ama Euskaldun berria dut eta bere aldeti behintzat ez, eta aitan aparra, ez dio sekula entzun olakoik. Beste hitz batzuk bai, baina... Nire familia heldu behingoa da, hemen ondokoa, eta han ez sekula geldi horrentzun. Zuk, hori heldu haindik ezain urrunetik entzungo zenuen, eta nik esango nuke gaztelutik hori ez da hain urruti, ondoko baiaran. Baina, auskalo. Zesuma etxeetan esaten alduzu zuek? Bai, zesuma bai. Zesuma bai, ez da. Ez da, Gipuzkoako Bizkaiera, euskaltzen diren arabera. Jara.
Gipuzkoako Bizkaiera. Harrapazan. Beraz, Gipuzkoa mendebaldetik, edo ipar mendebaldetik datorkiguna. Eta nondik iritsiko zen nere etxera ba? Ui, misterioa. Amoranteren bat edo. Eta Gaztelu bezalako herri, isolatu bateran. Ui. Irterari gabeko herria da. Ikerketa badokao geldi gorritzarekin. Eta beste zesumarekin. Akaso Juani nazio Artxoagak datorren aste artean edo urrengoan, ez da inoiz egokitzen zaion gurean izatea, egin dizaguke horren ikerketa. Hori esan da, Oiana, has gaitezen entrevistarekin ez da. Bueno, pixkat hasiko naiz, aipatu dut biografian, nerabezaroan murgildu zinela pixka bat antzerki mundu horretan, arte eszenikoetan gehiago alaitzola izolarekin, eta gero zestoako eskolakor mundu berri bat ireki zizula. Ez dakit nola gogoratzen duzun mundu berri hori? Egia da, bai, ni umetan antzerki ikasketetan da nintzela hasi, eta gerora bai azpeitiko antzerki tailerrean alaitzola izolarekin. Eta beti gogoratze dugu alaitzola izela gure antzerkiko ama balitz bezala. Eta ondoren bai amankai gaztainarekin zestako antzerki eskolan hasi nintzela, eta bai, egia da hor, salto bat izan zala, eta jende adin ezberdinetako jende pila batekin hasi nintzela antzerkia egiten, eta hortik egin nula gero salto bai dantzertira ikastera, eta naizela galditu behoztik. Dantzertea aipatu duzu eta galdetu nahi nizun pixkat, ze gainazu lehen promoziokoa zara. Eta niko gogoratzen dut ez, garai batean esaten zen, hemen behar da antzerki eta dantza eskola bat, pixkat titulua, ez dakit gero izan ote den espero zena, zuk zer jaso duzu, zerbait esan dezakezu antzertin jasotakoaz edo bizitakoaz? Bai, oso urte intenso izan ziela, justu nik batxierra bukaunun eta nire aukera bakarra hori izan, egin nahi nuna argi zenuen orduan. Bai, eta hor sartu nintzen. Eta egia da, 4 urten guk bizi izan genula osatzen eskola hori, ez? Hasieran ginela 15 ikasle eta 5 irakasle. Eta urtez urte, generazio berria sartzen eta irakasle berria sartzen joan denanean, pixkat instituzionalizatu da eskola hori, ez? Etzeon beste modurik hori horreko gertatu hartzen, baina, bai, sentitzen, guk bizi genituen urteak, gure irakasle eta gainontzeko ikaskidekin, ginela oso talde berean bezala gaudela, eta oain ezautze dituten, beste ikasleak handaudenak, ikuste ezberdintasun bat badauela, eskola hazi indala, instituzionalizatu dela, eta bere aldeon eta txar guztiekin, eta guk ere bizi izan genituen gureak, eta proba katxe errore konstante batean ibili ginen 4 urtean, baina, esperientzia hona izan zen, eta handikatea ginen, bai. Norbaitek noizbai galdetu dizunean, nor zara, erantzun omen zenuen, zalantzak izan zen dituen ez da bat ere galdera erraza, eta erantzun omen zenuen etengabean bilatzen ari den norbait zarela. Bai, nik igual erantzun ahalko nizuke, edo seguramente ez gaur zer naiz, baina baindara edo segun nola harrapatzen azun egunaren arabera ez. Saiatzen naiz esaten zer naizela, aktorea naizela, sortzailea naizela, euskal aktorea naizela, eta hori dela nire apostu eta nire burruka, eta hortan abilela. Hori, gutxi hori bera, aspaldian nahiko argi daukat. Eta ero horti, disparatze da beste leku askota. Ez dakit horrelako batean ere disparatu ote zenuen satiro lanera. Nik hitz egin nahiko nuke pixkat, lan horri buruz horrela pixka sakonago, eta gero beste gai batzuei buruz. Hasi omen zinen, baina zuko beto kontatuko diguzu, baleteko punta batzuekin, ez da zuk baleteko ikastaro bat edo tailer bat omen zegoen, eta zuk izen eman nahi zenuen, baina aurretik ez zenuen esperientziarik, eta gainera puntak egin nahi zenituen. Eta gero hortik gorpuzkera bat edo sortu zenuen, konta iguzu pixka bat zuk. Dantzertin, dantza eta arte dramatikoko goi mailako eskola 2 karrerak daude, dantzakoa eta antzerkikoa, eta zorionez, bazauden hautazko ikasgai batzuk nahasten ginena. Eta zeon olaka punten tailer bat, eta puntak estenatokian, erraminta bezala, oso tresna interesgarria irutzen zitzaiten beti. Moldatzen zulako fizikalidade natural hori, eta gauza oso inhumano bat bezala ikusten nulako, bortitz aldi berean, da nik estenako bortizkeriarekin asko konektatzen dela. Eta etzi aten utzi nahi puntak egiten,
dantzertiko irakasleek, enulako sekula dantza klasikorik egin, noski. Eta mutilek ez dutelako puntarik egiten gaina. Mutilek porteatu egite dutelako eta neskak dielako kasuntan hauskortasunaren irudi hori bilakatze dianak. Eta, buru horrak ebagean ez, eraukien bai edo bai inbernitula puntak, eta horra nintzen da, enitzen ez kapaz, ondo egiteko, belaunak doblatzen ditulako, eta, ezin nun lortu zisneren irudi hori, gehiago ematen nun, hauntzu bat, eta ala xantziaten, fauno bat emate duzu, zer graziosoa. Eta hortik hasi zen. Eta hortik sortu zen. Satiro. Ideia. Begira. Bai, hortik hasi zen fizikalidade hori, eta zerbait kontan ezakela hortik, eta bazela da estenatokirako irudi potente bat. Eta gero konturatu nintzen satiroa zela, sexuko zina daukan gizona. Hau da, emakumeetan ninfomana den hori, ninfak eta satiroak, biak pertsonia mitologiko greko errematarrak, hori satiroa zala sexuko zezina zegoen gizon, eta nik enun termino hori ezagutzen, ninfomanarena bai mutiena ez. Ez delako patologizatu izan emakumeen sexu desira ez dela noski. Eta horra zintzen zer rote da gizonen sexuko zezina, eta zer rote dia gure desirak, eta nik uste nire inguruan denei gustatzen zitzaiela gauza bera, eta gauza igualak ziala gustagarriak, eta jende berdina, eta zaten ez da posible, hemen behar du beste zerbait hor barruan, eta hola hasi izan satiroren bidai hori. Bidaia interesgarria izan da, ezta? Bai, asko eman dindei, asko eman du, ze esan asko eman du, ze ikusi asko eman du, eta ia da, aukera eman ditela, nire gradu mairako lana izan zala dantzertin, eta aukera eman ditela 45 bat eman aldio egin ditut, eta, ez dela igual kasu orokorrena antzerki pieza bat sortzezun momentua, baina egin ditut emanaldi eskolar asko, sexologia tailerrekin lotuta, eta saiatu nintzen muturreko pertsonaia bat eraikitzen, eta violentzia hori erabiltzen, violentziaren zilegitasun horretatik, nik kontatu nahi nuen hori denak kontatu alizateko muturreko modu batean, eta horren pertsonaia bere ere, karakterizazioa, makillajea, korpuzkera bera, dena oso muturreko eramanun, eta hola sortu zen muturreko pieza hori. Eta zer ikusi duzu ikuslearengan pieza hau egin duzunean, edo zer sumatu duzu ikuslearen aldetik? Inkomodiadea, horrekin jolaste da, eta hori hasieratik da hor, gero oso ezberdina da, sortzen den giroa, segun nun, adinak, eskola emanaldietan ere batzutan oso ondo funtzionatze du eta asako sartze dira, beste batzutan badago jendea igual oso inkomodo sentitzen dena, jende helduak asko harritze da, nola horrelako askatasunarekin hitz egin daitekeen aurren sexologia, adibidez, aurren desirez, mina eta plazerraren inguruko gaiez, badia gai batzuk ez gaudenako dituta, eta modua ere ziurrenik ez orduan, astindu ditu xarleku batzuk. Hori ere bada ez, antzerki edo artearen helburuetako bat, edo, Bai, noski. Sartu dan berdin ateratza batzoketi, ez da zerbait ondoin ez da un seinale da. Eta kuriosidadez, zer moduz oinak puntekin? Ja ez dut puntekin egiten. Ez dut puntekin egiten? Erantzun dizut horrekin. Egia da, hasinan punten proposamen hori izteola, eta luze haitu nintzela emanaldi asko initula horrela, baina, gertatu zen emanaldi bat baino gehiago jarraian programatzen hasi nintzela egun jarraietan, eta punta beraiek ere lortzea oso zaila dela hemen, talla hundietan, nik erabiltzen un emakumeen talla hundiena modelo konkretu batean, Bilboko merkatuko puntanak erosin nituen, eta horre ere zailtasuna bat zelo, eta gaur egun, ez da erosi daitekela internetik, baina hor zailtasun asko nituen, nire pixuagatik erraz hausten nituen, eta hor puntu egoki hori berda ez, hasien gorria daude, gero sondo mantentza da, baina gero behin ez dizute eusten. Eta arduan egin nituen alako derrakuinen plataforma handi batzuk erosi, takoia moztu zien, azpeitiko tailan aritzen da San Juan artista batek, eta ero pezuina bat egin ziten aurreko zatian, orduan da hauntzaren hankak bezala duzka, plataforma batzuk egin da, bai. Oraindik ezin dugu ikusi ja. Satiro edo baduzu. Bai, zurrun bilion gazteizunen maiatzaren 12an
egingo de zurrunbilo jaialde ditu Ostirala da, maiatzaren 12. Hori da, Baratzaretoan, programazio oso berezi egin dute, aurten, eta horri izango da satiro. Eta kaso, aurrerago ere orduan irikita dago, aukera bai, ez? Ja, utziko dut, urte asko pasatu, baina, bueno, ia gero, kariña handia dukatela eta funtzionatze dula. Eta bai, irikita nago. Txando, bai aukera dugu. Satiron errudune gaude die. Hortxe justu puntak. Satiro kasualidadez abiatzea eskolan, eta bai, enperraun nintzen baleteko puntakin behar nitula. Bueno, bideotik tiraka ari gara entzuten Xanti, baina, uste dute bera menukita ura zuzenean entzutea hobea dugula, ez da? Bai. Momentu hori ikusitut oinak gorri eginda, eta esan hau baliatu behar dugu. Bai, eta bide batez baliatuko dugu beste galderatxo bat ere botatzeko, ez da? Entzun, ba? Norbaitek utzi duna. Haupa, Santi, ze proiektutan parte hartzea gustatuko litzaizuke oraintxe bertan? Ez du balio orain zauden batean, ze zuzendarirekin, edo ze disiplinatan, edo zer egingo lizuken ilusio gehien. Muixu bat? Momentu batean pentsatu WhatsAppeko audia 1,5 abiaduran ote zegoen. Aiora, kafea utzi. Haupa, Santi, ze proiektutan parte hartzea gustatuko litzaizuke oraintxe bertan? Ez du balio orain zauden batean, ze zuzendarirekin, edo Baina beste galdera guztiak horrela erantzun zituen, Bai. Ni nintzen hemen. Hortxe, bota Xanti, hortxe galdera. Galdera azkara egin dizu, zuk erantzuteko denbora ardezakizu, zerotu. Inbiri asko pasan nun adibidez, miren gaztainaga eta eneko sagardoik maitasunaren itxiera egintzutenean. Ia da nik Antigona piezan ere badukatela memorizazioarekin alako kitzikatzen hau nola baita esaten. Eta badukat nire memoriaren muturrak lantzeko gogoa eta inbiri asko pasan nun miren eta eneko ikusten maitasunen itxiera antzeslanean, testu hori landuta geneukan guk antzertin ere bai, eta goratzen asko gozatzen nula ikasten testua jarri eta testua ikasten bere hortan, eta gero horri kolore asko topatzen, baina kasu honetan maitasunen itxieran 40 minutu batek, 40 minutu besteak gelditu egin gabe hitz egiten, eta testu hori botatzen, olako testu erronka bat gustura hartuko nuke. Hori ardatz hartuta, gero gorputza eta beste guztiak launditu dela, noski, baina bai, beira, olako testu baten erronka gustura hartuko nuke. Eta gero egiteko antzeslan bat. Egiteko antzeslan bat esan edo, salduko den antzeslan bat, eta behin mailo gehiagotan egiteko aukera izango duten antzeslana. Ze hori da gaur egun pixak gure handikapa euskal kulturaren jardunetan, nun atzo justu komentatzea nun, sortzeko dirua lortza dela hemengo errexena. Diru laguntza batik izan balitz, egia da ekoizpeneako diru laguntzak oso ondo daudela eta badaudela, zailtasuna den bakarra saltzea dela. Eta banaketa lana benetan zaila dela, orduan, beira, ingo nuke bi gauza biek, testu erronka handi bat hartu, eta gero, emanaldi bat, 25 aldiz, baina 20 izatea. Eta hori da, Eta zergatik uste duzu dagoela inbeste zailtasun? Faktore asko da, azken aldiko pare bat urte da mazkit, galdera horri bueltaka. Faktore asko diala iruditzen zait alde batetik eskaintza asko daola, ikusle gutxi daola, antzokietan alarmatu da ez, esken eta guztiak alarmatu dira sareako antzokiak, nola ikusleria asko jetxidan. Iruditzen zait ikusleria ez ere egin behar dela. Dena, eta askotan programatzaile
diru publikoarekin lan egiten duenean, promozioarekin kezka gutxi izaten du. Eta kartelak, askotan emanaldiaren bezperan, iristen badiran karteldegian jartzeko edo, beraz, egiten dutenetan, baina barkatu jarraitu, nabardurari egin nahi nuen, askotan oso gutxi egiten dela, eta ez da kartela jarri ere. Eta kartel bat jartzea zariga paretan, hori ez dela benetan eztea, etorkizuneko ikuslea, ez. Gaur egun izango den ikuslea, etorkizunera ere jarraitzeko etortzen, eta nik uste hor bada, zula handi bat, programatzaileek ere beste lan asko dituztela egiteko horretaz gain, orduan, ez ikusten zer dagoen benetan merkatuan, 3-4 mugitze dira, beti berdinak dianak, eta horien iritzian arabera mugitzen da programazio guztia. Eta nola, zuk zure gain hartze duzun, herri edo baiara oso baten programatzeko diru guztia, zure gustoen arabera. Hori ere, bai. Hori da, eta gustoen arabera aipatu duzun horretan, nik beste nabardurat egin nahi nuen, meloi hau inoiz iriki behar dugu, baina kultura programatzaileen artean, kultura zaletasuna ere nolakoa den eta nola zaindu beharko litzateken, bada beste eztabaida bat, ze nik ezagutu ditu zoritxarrez asko, zorionez beste asko ere oso kulturzaleak direnak eta kultura kontsumitzen dutenak goiti bera gainera eta zeharka, baina asko kultura bat ere maite ez dutenak eta konpromiso bat edo lan behar bat bezala kontsumitzen dutenak tarteka zerbait, programatu egin behar dalako, diru hau xautu behar dudalako. Eta uste hor dagoela arazoetako bat, ez? Dirua ez da gastatu behar, diru hori inbertitu egiten da. Eta hortarako, diferentzia bakarra da, zuk konfiantza bote duzun, programatzen duzun hortan, ala ez. Konfiantzarik ez baduzu, diru hori gastatzen ari zara. Konfiantza baduzu, nahiz da 17 herritarrek gozatu emanaldi hori, orduan inbertsio bat egiten ari zara. Eta uste hor badaukagula, ez kulturalki oso abia puntutik ere, eta zoritxarrez gure kontestuan ere Euskal Herri maite honetan, kultura proposamenek eta kulturgintzak oraindik diru publikoaren dependentzia handia duelako, uste dut paradigma aldaketa bat proposatu beharra. Hau esan da, ez dut inoren men marroitan sartu nahi. Baina baida nire osnarketa bat pixalari zinateren arira, uste dut, birplanteatu beharko genukena. Eta sortzaileen gan ere, bada, erantzunkizuna, hori ere, bota nahi programatzaileen gain zea hori guztia, egia da, sortzaileek ere, wiki behar deula kontzientzian zeinentzako ari gan sortzen, zein den gure publikoa, zein nahi degun izatea gure publikoa, eta horra autuak hartu behar diela, eta hori oso presente euki behar deula sortzen ari gian momentuan, ze nire lagunak eskerrak etortze dian, nik uste bakarrik jute, ez dia juten gero dauen programaziora, eta ostra, igual persona, berez joaten ez da persona hori, behin joango bada, eta ez bezai gustatuko ikusten duen hori. Hor da, beti ez, sortzeak orduan, gauza gustagarriak, gauza berritzaileak, arriskatu baina gehiagi ez, eta, buruko guzti horietan dago, banaketa eta programazioaren jaleo gana. Ez da zure errua. Lehen aipatu duzu Antigone edo ezetzaren beharra, eta bide batez aipatu nahiko nuke, doitzei nahiko nuke, baina inoiz ez dakit nola oskatu behar den taldearen izena. Horman Poster den, Horman nola da? Horman Poster. Bai ez, ondo esan den lehen? Oso ondo. Horman Poster. Paretan Poster. Hoixe. Matxalen de Pedrok eta Igor Lakuadrak sortu zuten uste dokerzpana hasieratik. Nola da? Igor de Cuadra. De Cuadra, gaizki esan dut bai, bira. Eta zu 2019an sartu zinen beste hainbatekin batera, Maite Aizpurua eta Jonander Urrestirekin. Zer izan da kolektibo honetan sartzea, eta gero lan bakoitzagian pixkat zukutuko dugu? Guretzako, lehenik eta bain aukera, izan zen, Matxalen gure irakaslea izan zen 4 urtez dantzertin, eta baindik jarraitzu du dantzertin Matxalenek. Eta nola baita aurkitze ginen elkarrekin, sensibilidade artistiko hortan, edo, sortzeko maneretan, eta, gu bukatzear geudela azkeneko urte hori, zergatik ez sortu zerbait elkarrekin. Eta, Matxalen da Igorrek bazalamaten, 10 bat urte Horman Poster kolektiban, gauza oso ezberdinak egiten, arte hezkuntzatik asko, esperimentazioa hundiarekin, ez hainbeste aretora, euskal, areto programazioan, hainbeste sakondugo igual, ez? Eta, proposamena hori izan zen. Eta gure inguruan, eta herriagan, eta arizian, klasikoak berre egiten,
eta galdera hori bazen gure bunuen, ez? Zertarako berriz ekarri klasiko bat, eta ze bilatu berriz ekartze horrekin. Eta horra ginen pixkat, eta Antigona egiteko elkartu ginen, Eta, bueno, Antigonarekin batea etorri zian beste hainbat proiektu, arte mediazioko proiektuak ere bai, Antigone metodoa izenekoak, eta bueno, horra ginen pixkat, talde sortzen, eta hor sortu genuen Orban Poster kooperatiba. Eta Antigonerekin irabazi zenuten Donostia antzerki saria, adibidez. Hori da, bai, guretzako burruka handia izan zen banaketan. Eta bueno, proposamena bere ere, bazalako, nolabait berritzailea edo, esango nuke inguru hontan, aurki zitekeen gauzen artean, bazala gauza berezi edo ezberdin bat, eta hori izan zen, Antigona Sofoklesek duela urte asko idatzitako testu hartatik, han kontatzean gauzak, oraindik ere bazutela hori hartzuna, eta desobedientzia zitzegin nahi genuen. Eta Antigona sortu genuen pandemiaren aurretik, eta gero derrepente pandemia etorri zen, eta morreo joku handia daukagu estenatokian adibidez, eta hori bihurtu zen desobedientzia egitea estena. Gure galdera zen, desobedientzia egin daiteke, praktikatu daiteke gaur egun eta hola gainean, eta hori izan zen gure erantzuna. Eta orain, egin duzue Souvenir komedia estralurtarra. Hori da. Zer kontatzen duzue historia honetan? Souvenir komedia estralurtarra, mundu hau txiki gelditu eta ungea martean. Bueno, nola baita ginen galdera hori, ez? Zer da gure mundu hau beste mundu batean erreproduzitzeko beharraren atzean, ez? Nola jendeak kezkatuta dagoen, eta nola zenbat diru inbertitzen den beste planet. Konkista imaginatzen eta gauzatzen, ja? Eta mundu ontako arazoak konpondu beharrean, ez? Uste aurrakon hori aitakin hitzein, esan dion gauza beraztet ulertzen, nola den posible hori. Eta, Souvenirrek planteatzen duelako kanpamendu bat, udaleku bat, nun hau ere realitatetik abiatuta dago, astronauta analogoen kanpamendu bat nun kanpamendu hortan zaudun bitartean jolaste duzu beste planeta batean egongo bazina bezala eta jate duzu plastikozko zorroetatik eta kaka egingo duzu Babel-Cross lotutako komun batean eta, pixkat analogiaren fantasia idea horrekin gero gogoeta hori guztiak plazara emateko eskusa perfektoa izan zen. Eta lan honekin zer moduz doa banaketa eta hori guztia? Desastre. Bai! Euskal Herriko programatzaile zareten horrentzat mezua. Bai, realidade bada. Egia da, Antigonak bere horretan ere, kostata, ederki kostata, eta hasieran Souvenir baino okerrago, Baina gero, hasitala pixkat bere bide txori egiten, egintzula oso gutxi baita, urte tardi sorten duteko, 15 emanaldi oso gutxi da. Eta Souvenirren kasuan, nik uste urtea ere tokatu dela hor sobreprodukzio bat, eta gauza asko egotea, eta egia da, urtean asko programatzen duten antzokiak, hilabetean behin bi aldiz programatuko dutela, eta ez da lekurik denontzat. Eta, egia da, pieza bere ere, etzala arrotu, etzala borobildu Antigona bezala, eta, esperimentazio hortan oso gauza interesgarria dauzkala, eta visualki da oso gauza potentea dauzkala, eta, hola da, gure jarduna hola da urte eta erdi, jotezea jota fuego larean, eta gero, toka daiteke dianan ematea, edo ez. Kasu honetan, bastante eskasa izan da, bai. Baina zu mila saltxatan zabiltza. Eta nik aipatu dut lehen herrile sortu zenutela eta azarbaren batean estrenatu zenutela. Erika Oloizolarekin batera zuzendu duzu edo elkarrekin sortu duzue, ezta? Azpeitiarrekin, Azpeitiarrentzat, Azpeitiarren historia, konta iguzu, zer izan den hori? Azpeitile. Hoixe, herrile hortxe. Gure herrile. Hori izan da, plazer bat, opari bat izan da, indeun nahi duen dana, ametxetan jarri, da Erika Oloizola eta bilak, matx ikaragarri batekin oso lagunegea, eta, sortzen ere bilaugea, gure laguntasun nimezela, oso ondo ulertze gehala. Eta, Azpeitiko antzerki topaketak 40 urte bete zituzten hartan, aurreko azaruen, urte bete lehenago programazio pixkat osatzen daula, komentatu zen, ostra, horren urtien 40 urte diz, oso egin berda. Eta Alaito Olaizolak saitun botazun, herri produzio bat inberda.
Eta herri antzerki bat sortzeko guran hasi ginen. Eta bukatzen nintzen Azpeitiri buruzko kabaret bat. Nun Azpeiti gaindosi bat eskaintzen genuen Azpeitiarren txistiek, eta hori, gure herriei parreiteko, Azpeitin izaera, Azpeiti eta Azpeitiarron izaera ere bada haundi uste, nana orojakile, konbentu asko, lepatente asko, eta gauza hori edan nahi, gauza horiek, alde batetik Azpeitiarren zulema balima dugu alasarrako zai, baina hori ere bai. Eta ginen horren inguruen ikertzen, eta sortu genituen olako 5 prototipo Azpeitiar prototipo, eta olako behitakon batekin identifikota sentitze bat zinen, zuzinen benetako Azpeitiar bat, ez? Eta orduan, olako asamblea orokor bat nun herri osuek etorri bertzun, eta Azpeitiarra bat zinen etorri bertzen nun, ze arazo haundi bat zeon gure herrien, zala, armarrien daude 2 8 eta lapiko bat, eta 8 horiek hildie, eta orduan, Azpeitiko armarria zaitzeko, hori hau etzan kontatzen, hau zan antzari bukaeran desbelatu zana. Eta nahastu gentuen ikusentzunezkoen gertatze ziren gauzak, eta San Agustin kulturgunien genuen, ez soreasun, matezulako kafean toki hortan, maietan, traguekin, bandie zuzenien zeon, hile 50 parte hartzaile zeuden estenatoki gaien, aldeite genuen korrika eta pantailan ikustezan zuzenien zea izan gertatzen plazan, aurretik grabauta. Orduan, alako makromontaje bat ingenuen, nun 4 emanaldi bakarrik inbertzien, 6 dana gaztau zan, eta abenduen beste 2 emanaldi eskaini ziren, eta 10 minutun saldu ziren entrada danak, eta jende pila beti zen ikusi gabe, bai. Eta oso esperientzia hona izan zen. Eta lehen ere aipatu duzu, ez dakit momenturen batean ere esan duzu herria, zestoa ere bertan amankai, ez dakit inguru hortan badago sortzeko desio jende asko zaudete, ez da? Eta elkartu egiten zarete gainera askotan, jakina. Bai, eta horre pixkat ze pentsau emateit, asko da, Azpeiti antzerkiaren antzerkiaren sorburua, eta egizan baina hain momentuen Azpeitin ez da antzerki taldeik, eta gazientzat eta baina eskerrak zestue horreri, eta pixkat kubritzen zul hori ez, baina egile da urte luzien egon dala antzerkilekin hartu eman handile herriek, eta antzerki topaketak urtero, eta aspaldi urtietan igual nik bizi izan dut inguruen gaztien gan, da hola, ez da jarraitzen hain beste antzerkilen ze hori, baina leku honien jaio naizela, leku errexien jaio naizela iritzait, dinamu ere hor da Azpeitiko sormen gunie, eta hor pasatze hile hastien egunero edo zer gauzaiten, eta aukeraz oso bilduta gaude bai. Eta esku artean zer daukazu orain? Atzo justu intzan prentxaurrekue korrika kultura bekaena, eta Inés Osina kateazun lehenengo korrika kultura beka hori, badon asterisko, zeneko opera proposamen batekin, opera garaikide bat egiteko proposamenakin, eta ni oso Inés zalie izan naiz, Inés, zalie, urte luzez, eta, hain dela gutxi ezautu ginen elkar, eta, seginen pixkat, konpartitzen gure nahiek, eta Inesek proposatu ziten, parte hartuko tenun, opera garaikide hau izango dan, harrika jontan, Marina Suárez, tripakeko Marina erongo hor zuzenaritza lehentan, eta Oiana Besga, Antzaie, Nere Gurrutxaga, ekipazo bat, Dream Team handi bat, proposatu ziten, eta noski piztina saltau nintzela, orduan, hurrengo hastien hasiko gea sormen egon alditan, prozesu aspaldi hasi da, espekulazio fase bat egon zan, eta prototipazio fase bat datorroain, espekulazio fasien, sortzaile pila bat bilduta, hasi ginen, meloiek irikitzen perlak topatzeko, pixat Euskal Plazaren genealogiaren berrikuspen bat egiten, eta Euskal Kultura asterisko, Euskal Kultura ere da leku hautzi zaion horren Euskal Kultura, eta ez seguramente labandoretan kantatze ziren koplen Euskal Kultura ez. Eta hortik, horreintzan espekulazio fase bat, ze izango zen etorkizun bat
plazan tokia denoi utzizkeo. Eta baina hasiko gea prototipazio fase hortan urrengo astelenean, sormen egonaldian, gustatzen zaigu hitz hori eta hor murgilduko gea. Eta azaroaren bukaran, abendua hasieran estrenatzeko korrika kulturalan barrak. Badi ongo era, ezta? Bai. Baina orain arratsaleko 6ak bueltan ditugu eta Xanti Agirrezabala Zeberio agurtu egin behar dugu. Oian Amarituren agen zu ere, datorren ostegunera arte ondo bidean. Bai. Goiuri zu bihar arte. Eta zuen zule plazar baduzu arratsaleko 4ak eta 5 gu hementxe izango gara, naiz irratien, bigarren kafean Xanti, eskerrik asko eta nahi duzen arte. Keep calm and bigarren kafea.